hau da kantu oso misteriozua. Alegindu naiz ni erabateko eta besteko bertsioa artikulu batera ekartzen, eta alegindu naiz eraberean bertsio ezagutzen ez diren bertsio pare bat edo hiru argitaratzen, argitara gabeak argitaratzen. Eta hala ere ez dago argi handirik ez da agertzen. Badirudi isilpeko amodio bada da, badirudi jendearen zate oso onartua ez den amodio bat agertzen da, oda elizan keinuka eta agertzen dira. Gero neskatilaren gurasoak ez daude oso gustora amodio horrekin, eta neskatila bat haurdun gelditzen da eta nonbait neskatila horrek umea egiten du, baina umea eragin diona eskapatzekotan edo eskapatu behar dauka Espainiara, Espainiara zuberoko kantuetan agertzen den moduan gero ikusiko ditu gehiago desterrua da eta gauza gehiago. Kontua da oso kantu zoragarria da eta Nikok berak erreskatatu egin duela kantu hau, berak ezagutu duen kantari bat, egiten kantari baten Espainietatik, eta benetan da kanturik ederrenetakoa eta misterioetzenetakoa. Gauza asko esango dituzke, baina onena da kantua entzutea. Bai, Xabiarek erandian bezala, kantu hau bakarrik ezagutzen nuen, hori Jaurgainen ere, Jaurgainen lan batetari, Jaurgain izan zen, eta emeritzi, edo 20. mendeko lehen erdixetan, bera izan zen, hori kantuak bildu zituen tabla. Orduan, Muzde Urrutiarekin kantua ezagutzen nuen, hori Johan Barkoz altzaiko nekezaur etxeko semea, berak zuen kantatzen, kantu hau. Solista bat bezala, leheneko edan, hartzainen maneran, oso modu bitxi batetan, sudur mintzoarekin, eta ezagutzen nuen, pixkatan haidia, banakien, eta nula guztartu hitzekin. Eta berak, Johan Barkoz nekezaurrek, hola kantatzen zuen. Egiten zuen, eta Muzde Urrutia leiotik eta ni aldiz kanpotik, bihotza erliatu zeitan oixo esti batekin, uri ziren haren begiak izar zirela zeltik. Ederki kantatzen zuen, ederki. Baina nik nola 2002an ene herriko pastorala idatzi dudan, Urruti Jauregiko Peirot, zerren eta Muzde Urrutia hori, altzukin bada gazteru eder bat, Jauregi eder bat, eta Urruti gazteria da izan da, Urruti Jauregia. Beraz, Muzde Urrutia hori zen, ene sor herriko leheneko jaun bat. Eta orduan pastorala idaztian, hor kantu berri zumaitek genituen, baita ere bildu, aspaldiko kantuak, aspaldiko leheneko balada horiek, nola erraiten duzi renazimiento, eskorraz? Berpizkundeko denborrako kantu perla hori atera nenuen. Eta nola pastoral hortan
zuzendari bezala, zuzendu behar nuen, 70 bat persona, herritarrak hori kantatzeko. Noski, Johani Barkozek kantatzen zuen maneran ezin zen kantatu. Mos de erretik, hori. 70 personek ezin dute hola kantatu. Eta hori nik pixkat metrika bat ezari nuen, metrika bat, eta simpleago kantatu ginuen. Eta geroxago asmatu nuen pixkat laguntzeko, ene konzertotan emaiteko, eta geroztik, bai, rock konzertotan ere, beti tartetxo bat egiten dut kantu honi. Eta askotan eraiten dut, hanitxetan eraiten dut, melodia honekin, ematen du iraganan viaje bat egiten dugula iraganean. Kusiko zuen? Uste dut, nik kantatzen ditut hor, bat, biga, hiru, lau, bost, nik bost perset kantatzen ditut dena kantatzen, Eta horrein, hola, eran nahi du, 2002-tik aitzina, kasik konzertu guzietan, bai Aitata Roberrekin, bai Hapa, rock talderekin, beti tarte bat ezaten diot kantu honi. Nik uste dut merezi duela, osase edo ataratze jaurgia bezala, lehenago entzun dugun kantua bezala, edo eperra bezala, kantu hunek, Musde Urrutiak, bere ordua jindela, Euskal Herri guztiak bere eskuratzeko. Bona, kantatzen diziet. Musde Urrutia lehiotik eta ni aldiz kanpotik. Bihotza erdiatu zeidan oiso besti batekin. Uduri ziren haren begiak izar zirela zeutik. Ene xarmegaria Zira atmezaren zutera Begiaz keinu eginen dugu ezin mintzatzen badira Hortzak xuri begiak beltz hemen maitia zerrenez Mundu horrok dio zire minizala traidore Oa jarren errabazut ala mintzan ez baiarez Espainialako bidia ala bide luzia Iberilazio egin eta asperrena jardura Maite jo bazor hiteta igarra